gustora gagoz, bestalde batetik ere aurten jostra, nahi meteko tolan kompromiso eskori maiatzen, ez dakitzen, uste, Nepalera gustora joan gintzatek, ez ozer egitera, ez dudaran Pakistanera, baina gero bestalde batetik, kristo nagikiri esartzen jatu, eta zatez, ostra, ez kisteko gogorik urtetak ustera bai. Osa, urrungo urtetako erronkare bai berriro ere neguen itzultza ba, izango dales? Beste bat igual agian bai, baina bueno, horren ikusi behar da, eta gero kontutan hausnarketa asko egin behar dira baita, esaten dut zutu, ostras, ze puntutan arte merezi du dau. Neguen esaten dut zutu benetan alpinistik dut egin bai, da lehena eta neguko garai honta, baina eska alpinistiko egizteko ere garrantzi askorik, azkenean da, guarrear esaten dut bezala, zezok azkenean ekipatzen duzu bidea, ibilbidea eta gero, ostia, tipo indartzu bat, naiz da trebesi asko ez euki, fizikoki igual ondo izin da, izan alda lehena, ez? Eta aldiz, ba, bederatzizeko zeltasun bat egiteko, bakarrik uste gogor puntako eskalatzaile bakarra izan handala, eta horretarako benetan behar dela, ez? Hor dago faktore asko, dago lantaldea, dago azkenean sorte egitea, eguraldiarekin, kabila normalen uduaren igoten da, urte pirinpein, urte pirinpein tarteka iziten da, ratio hori ez, eta igual neguen zer izan alda, ez? Ik ez ezagun egon aukerarik, nire ustez, eta aurten ere ez, aurten ez tozkuman aukerarik. Baina, oitute gagoz, nire ez jatain bape gorra, dibidez, bai, Nuri, Txapal, Gualun, Jelsen, eta pasanek, ostra, kistongo gorra, jaki edan antek ez, atxamar puntak eta ikutut, eta... Eneko Feliz, Ignacio Feliz eri oso gorra inako nazi eran, ostra, mekau, azkenean nia hostitxarren epiri bera, venga, mekau, bier gora kapo batera, ez dakizu, base aurrera tutik hor dago barrera bat kosta egiten dana urtetea, ez? Eta dinos, ostra, kapo batera, ba, garen urtetan zarena manga motxetako kamizetan, ere, egin izan dugula horrela kabira, ostra, neguen beste, ezkero, zin momentutan, eta, balitzeko oso gorra egiten direz. Urtarrilean, bueno, baina txailean, egunero. Laurren aurrean izin oso ezarrek. Zerreak edo beti, nik ez deko tarte, horan erdiko tarte dedik, ez? Erdibide dedik azkenean, meka, hau, eso edo. Kale obale. Edo, meka, hau, eso edo, kriston, ez genio edo, baina bai, azarratutazen azela edo, gauzak ez ditazenak ustetan, baina... jentea gero beren tokienak iogote denbora guztian. Oso ondo, lagunen arteko talde bat izan gara. Argi eta garbi, inongo presiñorik gabe, gun nangapar batera joan ginean zaiatu ziren Nuri zanezik, ja, portxuetik utute atzamarrak pasan Jelsen Txapalda Gualun gora igoten, eta Errusiarrek gorran geditu ziren, eta hauek berak bajatu ziren. Niongo presiñorik gabe, ostra, ez que txartu da, zuk ikusten duzu, eta listo, eta horrengo gunen kriston nortentza, baina, gero, ez que aurreko lau alditan hori gertatu da txarra, ba, hau egin zuten logikoena, eta, bueno, ba, Rusiarrak azmatu, bueno, azmatu edo sortea eukin zuten zentzun horretan, eta gurea bajatu, eta niongo presiñorik egin, eta gueldu ginen, eta eneko adibidez dela oso futbol zare eta batzutan nahaztu iten dago, eta, ez que hau egin duzien ez dakiz, ez que hau ez da... kompetizio bat, beste kiro bat, beste kiro bat, ez da, kirola baino gehiago da, esango nukenek. Du ginen, martxoak amalau, bekan paleokultik lehenera, zazpi ordu azpitik, baina aztiro, gulazak da, genekin kanpuzkan bu joan beharra zegoela. Lehenetik bigarrenera, iru ordutan, du ginen, baina aztiro, eta bigarrenetik iru garrena, beste iru ordu izan ziren, horretzen duzu orduen guk, aldez aurretik lan nino ezkero, ba, mugiduk ginen kanpo bat, kanpotatik kanpora joan beharrean, ba, lehenengo kanpalekutik irura, irutikora, horretzen zegoen, baina nik ez nuke zango galdu genduen itemporarik. Azkenean gauz batek gertatu dena, eta zuk erabaki oso zure honez eta zure kabuz, hori egitea. Orduan, derrepenten ez, hau nahi joan azelako galdu dut hori, ez, imaz, gauzak horrean urten direz, eta erabaki genduen hori egitea. Eta pesango temporarik aldu genduen. Altura-altuena, 7.000 €, 50.000, garrapatzen ez ales, ondi 8.600 € beste mundu bat dagoen, ez? Bai, baina... Benditzen zu sensazio hori oso urrutik gelditu zela. Ez que hori da. Kampotik gugara, por ejemplo, adibidez, los farolillos rojos, zentxun horretan, baina ez que hor dago ez datuak unai. Guk iru egunetako lanaren ostean, ekipatu dugu 7.150 metrotara. Iru egunetako lanaren ostean.
Ezke, Rusiarrak behar izan zuten lehenengo kanpalekura heltzeko bost egunetako lana, ulertzen duzu. Lehenengo kanpalekura heltzeko, orduan dago datu asko, bakarrik iritsen gara altura, baina hiru egunetan, 2004. Urtean, ni pipiolo bat nintzen, eta orain jarraituten dut pipiolo bat izaten, jube moko bat, enaz ezer mundu honetan, eta akordatzen azargi eta garbi zelan izan batzar bat, izan 50. Urte urrean lehenengo igoeratik, berreun da guinen bekan paleko horretan laureun lagun, berreun da piko eskalatzaile, eta montatu zanan linea, nok ekipako zuna emendik handik ez dakizera, eta gaur egun esan dut, jesuz, ostras, zer montatu zan hor, zelako zirkua eta zemete unetako lana, eta hiru egunetan ekipatu dugula horre arte.